Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Eraman ezazu jauna zure familia, zuk erakutsi diozun bide honetik. Lurreko gauzetan zure laguntza izanik, beti erekoak gogo biziagoz bilanitzan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gire eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Zenbaitek honela zioen, zatozte, pentsa dezagun Jeremias nola galdu. Ez da apaizik faltako legea irakasteko, ez jakintsurik aholku onak emateko, ez da profetarik ere jainkoaren hitza iragartzeko. Zatozte, jo dezagun mingainean eta entzun gor egin haren esanei. Arduratu nitaz jauna, entzun nire salatzaileek diotena, gaizkiaz ordaintzen alda ongia, hilobia zulatu duten niretzat. Gogora ezazu nola egon nintzen zure aurrean, hoien alde erreguka, zure haserrea hoien gandik aldentzeko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna, salban azazu jauna zure maitasunez. Salban azazu jauna zure maitasunez. Atera nazazu jarri didaten saretik, zu baizaitut gordeleku. Salban azazu jauna zure maitasunez. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna, aldi hartan Jesusek Jerusalenera igotzen ari zela, 12 ikasleak aparte hartu eta esan zien bidean. Begira, Jerusalenera igotzen ari gera, eta gizonaren semea apaiz buruen eta lege maisuen esku utziko dute. Heriotzara kondenatuko dute eta atzerritarren esku utziko. Iseka egin dezaioten, zigorkatu eta gurutziltza dezaten, baina 3. egunean piztuko da. Orduan, Zebedeotarren ama hurbildu zitzaion Jesusi bere semeekin eta aurrean auspeztu eskari bat egiteko. Jesusek galdetu zion, zer nahi duzu? Eta hark, agindu ezazu, nire 2 seme hauek eser daitezela zure erreinuan, bata zure eskuinean eta bestea zure ezkerrean. Eta Jesusek ez dakizue zer eskatzen duzuen. Gauza alzerate nik edan behar dudan kaliza edateko, erantzun zioten bai, gauza gera. Jesusek orduan nire kalizatik edan bai, edango duzue, baina nire ezker eskuin esertze hori, ez dago nire esku inori ematea. Nere aitak norentzat prestatua duen ari emango zaio. Gainerako 10 hori entzutean biziki haserretu ziren bi anaiekin. Baina Jesusek dei egin eta esan zien, badakizue herrietako agintariek menpean hartzen dituztela herriak, eta hundizkiek beren agintea ezartzen dietela. Ez bedi izan horrela zuen artean, baizik eta zuen artean handi izan nahi duena, izan bedi zuen sarbitzari, eta zuen artean lehenengo izan nahi duena, izan bedi zuen morroi. Gizonaren semea ere ez baita etorri zerbitzatua izatera, sarbitzari izatera baizik, eta bere bizia askoren ordainsari ematera. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko evangelioan, esan genezake egoera konkretu batekin, 2 apostolu haiek, Santiagok eta Joanek, edo bere amak hobeki esana, egindako eskaria dela eta Jesusek lezio eder bat ematen digu autoridadearen inguruan. Jesusek nahi du kristauen artean ez dezagula izan halako botere gosea besteen gainetikan egoteko, besteak hankazpian hartzeko, baizik eta besteen zerbitzurako erabili behar dugu boterea edo bakoitzak dauzken karguak eduki ditzazkenak. Ez besteak hankazpian hartzeko, ez
gogorkeriz, bortizkeriz, norberaren handitasuna edo besteei nolabait ere arpegiratzeko, baizik eta besteen zerbitzura jartzeko. Nahi du, elizan hala izan dadila. Ez bakarrik elizan, baizik eta kristauen artean, gizartean eta elizan. Horregatik, ikus ditzazkegu, historian zehar egondu diran, halako gobernari kristau onak, errege importanteak izaten ziren, garai batean igual, baino San Luis Frantziko errege bat esate baterako gaixoei beren zauriak garbitzen egoten zen eta esaten ziotelarik maiestate, nola zu ari zera olako gauzak egiten ez, Jesusi egiten ari naiz, modu hortan erantzuten zuen, eta esan genezake hoxe dela ideia. Gure artean, bai elizan eta bai gizartean, beti ahalmena edo kargua edo boterea besteen alde erabiltzekoa. Hoxe da, Jesusen borondatea. Asko falta dugu eta lan asko egin behar dugu hortan, baino mentalidade hori ekarri nahi digu Jesusek eta eskatzen diogu gure gana dezagula. Bihotzenen sartu jauna ekarri dizugun eskaintza, ekarri dizkizugun eskaintzak eta zuk guri emango dizkiguzun doaien bidez, askarentzazuk gure pekatuen lokarretatik Jesu Kristo jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunaren dauzkango eskerrak jargoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu. Jangoikoan guztidu beti horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure felidunak haina garriturik, zuri esker pozez doaz urtero pazko misterioetara gehiago otoritzen ginez eta elkarmeatean izanez. Bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jaiko semeen grazia betera daitezen. Horregatik, aingeru eta goienekin eta zeruko talde guztiekin, zure eritzai goratzareo beti eta beti abesten. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna, zeru lurrak betetik euskazuen dizira, osana zeru goienetan. Berinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztien iturri, santu egizkizua da, ogitardo hauek zuen espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odor guretzat daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalgo berrein kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizure hau nere horregarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte hau berriona. Horregatik jauna, zure semearen eginotza eta piztuerako goratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu daituzulako. Eta apalik eskatzen zugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin ditzana. Gogoan izan jauna, mundu guztien zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, izteko itxarotenean matiren gure senteak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan, errukizak izandu arren, guk guztiok betiko bizitzen itxerezagun, jangoikoaren amamila birgina doak suarekin, San Jose bere senatarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide, izan diren santuekin ailekin batean gure esetzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko alguztuen horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztiak,
guztietan, amen, salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure arrailua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai duzu gaur egun hortako ogia barkatu gure zorrak, guk ere gure zorroi barkatzen dien ezkero, eta ez guten taldean eman baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai duzu bakea gure egunotan, zure errukian eskartekatutik garri bizi daitezen, eta estuan duten sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain berrira, zure adezuetagitza, zure akuspeten garra orain eta beti Jesu Kristo, gure jauna zure sanada apostoluei, bakea uzten dizuet bere bakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa zera, baina zure elizari bakea, eman batasuna dena bizibaitzera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren bakea, beti zurekin eta zure espirituarekin, bai zure bakea ekarri. Jangoikoaren indotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erroki jauna, jangoikoaren indotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emai duzu bakea. Hona hemen jangoikoaren indotxa, hona munduko pekatua kentzen duena zorion suak, jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna betiko bizitzaren agiriaren sakramentu honek, ekar dezaigula betiko salbamena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela, jainko guztiadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari. Egizuzuk Maria, gugatik erregu, eriotzak orduan, ez gaitezen galdu. Eriotzak orduan, ez gaitezen galdu.